Zertan, Susana? Zeri begira? Mamu bat ikusi duzula ematen du neska? Postontzi elektronikoa nabil gutun bati begira. Ta zer dio badelako gutunak? Nola azaldu zer dioen? Erdaraz idatzita dago. Ohartu naiz, erdaraz idazten duen jendeak oso gustuko duela gerundioa. Ez dakit, testuari halako dotorezia ematen diola uste izango dute. Hain xelebra alda idazkia. Ezin didazuk dioena euskaraz adierazi? Ez dakit adierazteko gai izango naizen. Zer horrek erabaki nola adierazi behar den euskaraz. Gurbiltza enpresakoak idatzi digute eta entzun zer dioten. Les envío la presente carta agradeciéndoles la información sobre los cursos y solicitándoles 10 formularios de inscripción. Ulertzen dut. Gutunaren idazlea, agradeciendo eta solicitando según bitartean hau da. Eskerrak ematen eta eskabidea egiten ari zen bitartean, gutuna idazten ari zen. Lan gehiegi dena aldi berean egitekoa da. Bromak aparte, esaldi horiek helburua adierazi ohi dute. Hau da, gutuna idatzi dute eskerrak emateko eta eskabideak eskatzeko. Erdaraz ere, para preposizioa erabili balute hobeto leudeke. Euskaraz ere, inolako zalantzarik gabe, tzeko helburuzkoa erabili behar dugu aditzoinari lotuta. Hori beste gauza bat da. Eskutitza bidaltzen digute ikastaroei buruzko informazioa eskertzeko eta 10 eskabide horri eskatzeko. Banengoen bani.